Kaixo, Nerea Mendizabal naiz, psikopedagogoa, gizarte hezitzailea eta komunikazio ezbortitzean hezitzailea ere. Irakasleak, ikasleekin egunerokotasunean txerta ditzazkeen proposamenak biltzea izan da liburu honen helburua, ezta? Bertan, komunikazio ezbortitzeko osagaiak barneratzeko ariketak aurkitzeaz gain, eskola edo gela, espazio segurua eraikitzeko proposamenak, akordioetara iristeko dinamikak, adimen emozionala eta relazionala lantzeko baita ere, ariketak edo norbera ezagutu eta barealdirako edo gatazken kudeaketarako ekintzak izango dituzue eskura. Ziur nago, eta ikasle zein irakasleek, norberaren autoezagutza eta harremanak izateko gaitasunak, hobetuz, gelako giroa ere hobetzeaz gain, gatazkak gutxitu edo tentsioa ere baretu daitekela, ezta? Eta, honek guztion kooperaziorako ateak ere zabalduko ditula, ezta? Hasteko, jirafa animali bezala, ezta? Barruan, aurkituko duzue, hainbat lekutan, izenburuan bertan, baina baita ere beste animali bat agertuko zaigu, txakala dana, ezta? Eta hauen esan nahia, saldu nahi dizuet. Txakaletik hasiko gea, komunikazio bortitza simbolizatzeko edo irudikatzeko aukeratuzun animali hau. Ez ezer kontra, ez zeukalako. Baizik, hainbat elementu, aurkitzen zizkion, bortizkeriarekin simbolizatzen laguntzen zionak, ezta? Eta gizakion hizkuntzan, guk ere garbi izaten dugu, zer dagoen ondo, zer dagoen gaizki, zer den egin behar dana, zer ez. Eta beraz gure baldintza kaskarretan aurkitzen geanean, hau da, guretzako garrantzitsuak zaizkigun gauzak arriskuan ikustitugunean, gure intentzio osua jartzen dugu baita ere, helburu horiek lortzen, ezta? Eta horiek lortzeko, gizakiok ere baditugu, zaunka eta ihes egiteko taktika desberdinak, ezta? Hortik, herrietak, isiltasunak, mehatxua, errudun sentiaraztea. Eta, hau guzti hau dena, txakalaren hizkuntzean, jarriko genuke simbolizazio hontan. Marshallek, komunikazio ez bortitzaren simbolo bezala, beste animalia hau aukeratu zuen, jirafa, lepaluzea. Bere altura, bere altura eta, hablako luzera eukitzeak perspektiba handi bat edo zabal bat eukitzen laguntzen dio. Eta, hemengo bi antenatxo hauek ere, beregan eta kanpoan eukiditzazken uinak kaptatzen laguntzen dio. Eta hortaz aparte, animali hau hemen da, bihotzik handiena daukan animalia, ezta? Bere bihotzak odola bombea behar du goraino, eta beraz, bihotz potente bat behar du, ezta? Gizakion hizkuntzan, baita ere, perspektiba zabalakin antzemateko edo intuitzeko gaitasunarekin eta bihotzarekin bat egin da, aurkitzen geanean, gure helburua ez da izaten jokaera eta portaera konkretu bat lortzea. Hau da, norberari gertatzen zaiona eta besteari gertatzen zaiona ezagutzen jartzen egunean gure indar guztia, konfiatu dezakegu batena zein bestearena zainduko ditun bideak, edurten bideak, aurkitzea errezago izango dela. Oantxe duten aurkezpen hau, bi animali hauekin, jasota daukazue, liburuko 28. orrialdean, eta, adinaren edo taldearen, ezaugarren arabera, belartuko duzue, animali hauekin aurkeztu nahi dezuen, edo oinarrian dagoen mezuarekin, hau da, animali hauek erabilen nahi ez dienean, komunikazio bortitza edo ez bortitza izendatu dezakezue, edo urrutiratzen gaituen hizkuntza edo gerturatzen gaituen hizkuntza. Baina kontuz, ze arrisku bat izan dezakegu mezu kontrajarri bat helarazteko. Hau da, errespetua nahi dugunez, erraza da pentsatzea komunikazio ez bortitza edo jirafa hizkuntza dela egin behar dena. Eta komunikazio ez bortitzak ez du hori bilatzen.
Komunikazioz bortitzak ondo, gaizki, zuzena, okerra, egoki, desegoki, paradigma hortatik haratago jo nahi du, eta beraz, komunikazio ez bortitza da ondo dagoena, eta txakala ez da ondo, eta ikuspuntu hori ez du konpartitzen modelo honek. Justamente, pentsatzeko modu horrekin, bortitza dala esatearekin, ikuspuntu hau indartzeko arriskua ikusten detelako, ezta? Beraz, modelo honen barruan, bortizkeria, jotzea, irandizea, denontzat violentua izango zen ekintza hori, baino zerbait gehiago, konsideratzea da. Hau da, deseroso, mingarria edo urrutiratzen gaitun edozein elementui bortitza deitzen dio. Eta beraz, segurazki denok esperimentau deula, isiltasun edo komentario batek, plasteko batek, baino min gehiago egitea, ez da? Beraz, onartu dezakegu, denok arituko gehala bortizkerian, gehiago gutxillo, estilo batean edo bestean, baina hau gizakion ezaugarretako bat dela, ezta? Beraz, helburua bortizkeria noiz eta nola aritzen gehan jabetzea izango da. Ondoren, hau gertatzen zaigunean, ikusteko nola tratatu nahi gehan. Hortik ere, ikasi eta evoluzionatzeko, noski. Eta beraz, bide ontatikan, dago pixkat zuzenduta, denok gara txakal eta jirafa dinamika, 30. horrian topatuko dezuena, ezta? Dinamika horiek orduan, talde handian, ezta? Hasi gaitezke, guzti hau hausnartzen, oin komentau deun, pentsa hauek, ezta? Gako hauek. Hau da, zer da, ikaslei, ezta? Galdeu dizkigu, zer da zuentzako bortizkeria, bai? Eta zer da, zuentzako ez bortitza izatea, ezta? Luzatu ezakegun beste galderatako bada, zein keinu edo ze gesto edo ze jarrera kentzen dizkizue goguak norbaitek eskatzen dizun hori egiteko, bai? Edo zer eotea, ze iteue beste pertsonak, zuri bere ondoan egoteko goguak kentzen dizuna, ezta? Eta alderantziz. Vale? Eta beraz, bi modu hauekin, urrutiratzen edo gerturatzen gaituzten keinu edo jarrera hoiekin bi zerrenda egin ditzazkegu, vale? Ondoren, interesanti izalaike baita ere, talde txikitan elkarbanatu, eta bi zerrenda horietan da ona, zerrenda horietako elementu bat hartu, eta konpartitzea batak besteai, noiz aritzen dian, noiz aritu dien, edo noiz aritzen dian, elementu horrekin, ez da, adibidez. Nei esigentziak gauzak egiteko gogoak entzeizkit, eta urrutiratu egiten naiz, norbaitek esigitzen daunean, beraz, hori izango litzake, nire kasuan, konpartituko nukena, ez da. Ondoren, azpermatuko nuken mezua zea izangoa. Ohartzea, noiz bait denok egingo dugula zerrenda hauetan dagoena. Bai bortizkeritik, eta baitare ez bortizkeritik. Hau ez da, pertsona bat bortitza da, eta bestea ez da bortitza. Ez, danok dauzkau, eta horrek esan nahi du, danok errespetuz eta goxo aritzeko gaitasuna daukaula. Eta liberian, denok goiala bortizkeriara, guretzako garrantzitsu edien aspektuak asetzeko beste modu eraginkorrik aurkitzen ez detenean. Gizakiok txakal modu hau daukau, mugatuta edo baldintzatuta gaudelako. Eta hau ez da ez ona eta ez txarra. Soilik gizatiarra da, humanoa izatea da. Orduan, hausnarketa hau, partek hau ondoren, ikaslei ere galdetu dizeukugu ea ados dauden ikuspuntu honekin, gizakiak horrela behiratzen hastearekin, ezta? Hau ere gure ganda honez, gure trakeskeriak, gure bortizkeriak egiten ditugunean, konpartitu dezakegu baitareia nola aritzen gehan. Hau da, ni buiaka aritu baldin naiz, edo garrasi asko egiten baldin baitut, hori egin ondoren nola tratatzen naiz ni neu.
errudun, latigoakin, aritzen naiz, edo nire barruko txakalak, ulertzen hau, eta onartzen hau, eta inkluso apoioa emateit egoera horietatik ere ikasten joateko. Ze hau izango da, komunikazioz bortitzak eman nahi digun lanabez niretzako garrantzitsuena. Ez une oro eta zenbat eta gehiago txakala izatea utzi eta jirafa izaten naizen, ez? Baizikan txakala izaten geanean, gure barruko jirafak nola laguntzen digun, hor ere gu geu ulertzen ze pasatzen zaigun, zer bultzagaitun horrela aktuatzea edo jokatzea, eta horren aurrean ere nola eta zer egin nahi deten aurrera egiteko. Beraz, hurrengo ariketa gutako bakoitzak zer esan nahi diogun gure buruari bortizki aritzen geanean idaztea edo konpartitzea izango litzake. Gustora ez naon edo arro ez naon jokaera edo jarroiekin, gure parte batek esan dezake, ez dut ondoin, pasau naiz, beti berdin nabil, nire kulpaz betu goin nola dauden bestiak, ez dakat erremilloik, modu horta, aritu daiteke nire barruan, nire barruko dialogoa, ez da, txakalean, eta, nire esaldi edo nire jarrera desberdin bat, jirafatik edo komunikazioz bortitzetik izango zen, gustora gelditu ez baldima naiz ere, arro ez baldima dago ere, ohartzen naiz, momentu hortan, neuzkan baldintzekin hauxe dala irten zaitena eta horrela ere onartzen naiz, Eta honekin batea, ikasten joan nahi dut, hurrengorako, zer lagunduko lian, edo zer eskatu nahi duten, edo zer egin nahi duten. Zigarren horrian daukazue, ez da? Baina bakoitzak ikusiko dezue, ikasleen gaitasunen arabera, edo zuen posibilidaden barruan, ez da? Jirafak eta txakalak formatu desberdinean egiteko aukerak baloratzearen, ez da? Izan daiteke lepokoak egitea, edo karetak, edo txapak, edo, diademak egitea ere, justamente liburuan erazkinean, ez da? Daukazue txakal eta jirafak egiteko plantilla horiek edo modelo hori imprimatu eta diadema horiek plastifikauta egin daitekera. Gai honekin lotuta ere gela edo ikastetxea apaintzeko ideiak jaso eta gauzatzeko beharrezkoak diren ideia edo materialak eskuratu ditzazketzue eta egingarriak direnak aurrera eraman daitezke baita ere, ezta? Gauza batzuk behar bada bakarka edo talde txikitan edo handian. Eta momentuz bideo honetako helburua honaino izan da, aurkezpen eta lehenengo urratsak ematen hasi nahi nun, eta hurrengo bideoan, gela edo ikastetxean, espazio seguruak sortzeko, eta elkarbizitzarako oinarriak jartzeko egin ditzazkegun dinamikekin jarraituko dugu. Momentuz, honekin uste izuet, martxan jartzeko badituzuelako hainbat.